Guk gaur aurkeztu nahi duguna da Zatoz Euskerara kanpaina eta horixe zuen aurrera ekarri hiruron artean. Bizkaiko pertsona helduak 2013-2014 ikasturtean euskaltegietan matrikula daitezen, eta udaren barruan be bai ahal bada, baina 2013-2014 ikasturtean euskaltegietan matrikulatu daitezen sustatu nahi dugu, kartel eta ekimen eta gure prentsaurreko honen bidez. Euskera arlo akademikotik kanpo erabil daiten bultzatu nahi dugu, ja danon ahoetan dago horren garrantzia zenbaterainokoa dan, kalean zein etxeetan erabili daiten, eta horixe da hain zuzen be, foru aldundiaren erronka be euskarari dagokionez, ezta? Guztion erronka esango nuke. Ni aspaldian azpimarratzen nabil pertsona bakoitzaren ardura eta konpromisoa be euskararekiko. Borondate kontua danean bakotxak erabakitzen dabelako, nahiz eta gu guztion artean erabaki hori alde batera sustatu nahi dugun. Euskeraren erabilera sustatzea oraindik euskeraz jarduteko ohiturarik ez dagoen tokietara eroan nahi dugu, eta hori alde batera utzi barik edo horrekin batera, nik neu bereziki aipatu nahiko nuke, euskeraz alfabetatzearen eta euskera ikastearen helduentzako daukan garrantziaren, gaia. Zorionak emon gura deutsedaz eta egindako lana aitortu euskaltegietan jardun dabenei eta jarduten dabiltzanei urte hainbatetan irakaslei eta bereziki, protagonista izango diren ikaslei bere. Hemos venido a presentar la campaña Zatoz Euskarara. Es una iniciativa que ponemos en marcha en Vizcaya, esta campaña, para animar a personas adultas a que se matriculen en los euskaltegis del territorio para el curso 2013-2014. Queremos promover, decía, el uso del euskera fuera del ámbito académico, esa es nuestra tarea en este momento y ese es también nuestro reto, el reto de los que queremos la normalización del uso del euskera en la calle, en los espacios en los que nos cuesta más, en los que el hábito de hablar en euskera todavía no se ha consolidado, es decir, no se ha normalizado. Y en ese aspecto, hay que señalar, en el caso de los adultos, dos grandes tareas la euskaldunización y la alfabetización. Eudelentzat eta bereziki Bizkaiko udalen ikuspegitik, garrantzitsua ez ezik, beharrezkoa ere badela euskaltegietan matrikulatzeko kanpainak sustatzen jarraitzea. Garrantzitsua gure hizkuntzarekiko konpromisoak beti bezain sendo dirauelako eta konbentzituta gaudelako helduen euskalduntzea elementu gakoa dela euskararen normalizazio prozesua. Euskaltegira doana ez da damutuko, hortan ziur gaude. Euskaltegira joatea euskarara etortzea da. Eudelek bat egiten du leloarekin, zatoz euskara, euskarara eta matrikula zaitez Bizkaiko euskaltegietan. Para Eudel y en este caso para los ayuntamientos vizcaínos que impulsamos y que tenemos y acogemos euskaltegis, este es el caso de Getxo también, resulta no solo importante, sino imprescindible desarrollar este tipo de campañas en favor de la matriculación en los euskaltegis, ¿no? Por una parte, porque es una expresión más del compromiso claro de los ayuntamientos en general y vizcaínos en particular para con nuestra lengua, y por otra parte porque entendemos que es absolutamente clave la labor de los euskaltegis en el proceso de normalización del euskera. Estamos ante el reto fundamental de la práctica del euskera a estas alturas, y en ese reto los euskaltegis tienen mucho que decir, no solo para el acceso al conocimiento de la lengua, no solo para el proceso de alfabetización que subrayaba yo creo que de manera importante también Josune, sino también para la mejora del propio conocimiento de la lengua como herramienta básica para propiciar su utilización de una manera natural. Euskarak azkenengo hamarkadetan 300.000, hiztun irabazi dituela eta horietatik laurden bat gutxienez euskaltegiei, zor zaigula. Euskaltegion jarduna definitzeko esan hiru hitz eta beti hiru hitz, horiek erabiltzen ditugu. Hurbiltasuna, profesionaltasuna eta aukera aniztasuna. Beraz, animo, eman izena hurbilen duzuen euskaltegira, euskaltegi batean, eta lehen hemen esan da moduan euskara kalean erabiltzeko, kalera ateratzeko euskaltegiak bete egin behar ditugu. En los últimos años, el euskera ha ganado más de 300.000 hablantes y de esos 100.000, por lo menos, ha sido gracias al trabajo de los euskalteguis. Creemos que es una cifra importante y que decir que nosotros, desde luego, estamos dispuestos a. Pues 100.000 o más. Las tres palabras, cercanía, profesionalidad y la amplia oferta son suficientes para describir nuestro trabajo. Luego la gente se decide, viene a euskaltegis y realmente se encuentra con eso. Para sacar el euskera a la calle hay que llenar los euskaltegis. Beraz, gure aldetik zatoz euskaltegira, atea zabalik dituzue eta mila esker guztiei eta irailean eta hilabete hauetan zuen zain egongo gara. Eta profesionaltasunez hori guzti hori ere barneratu eta horretarako prestatu direla euskaltegiak ere. Eta horretan badute zeresanik eta guk badaukagu zer ikastekorik euskaltegietan.